Bueno, arratsaldeon, ongi etorriak Urnietako udalaren ezoiko osoko bilkura honetara. Gaurko honetan gai zerrendan 15 puntu dauzkagu, hoietako aurreneko 12ak lotuta daude Urnietako udalak 2019an izan behar dituen ordenantza fiskalen inguruan, eta gero naiz eta bozkak banaka banaka egingo ditugun, orain eskatuko zaigu alderdi bakoitzak ordenantza fiskalen inguruan orokorki daukan posizionamendua edo azaltzera, esplikazioa bere botuaren zentzua ematera, ondori utzen bali mazaizue, eta gero behin alderdi bakoitzak bere posizionamendu egin da gero, esan bezala banan-banan aurreneko 12 puntuek bozkatuko ditugu. Ados? Vale, bordun, Consuelo, zu hasiko zara zure azalpenarekin, eskerrik asko. Bien. Bueno, nosotros una de las cosas que expusimos en la comisión fue a ver si se podía votar por bloques, porque la propuesta que había en cuanto a las ordenanzas fiscales para el ejercicio 2019, en unas cosas estábamos a favor, en otras en contra y otras nos íbamos a abstener. Entonces, llegando a un acuerdo en hacerlo en 12 bloques, pues voy a comentar primero el porqué de las que votamos que sí y el por qué votamos que no. A la ordenanza, la número uno, que es la bonificación del impuesto sobre bienes inmuebles, vamos a votar que sí. La número dos, que es el impuesto sobre vehículos de tracción mecánica, que tiene una bonificación, los vehículos de motor eléctrico del 75%, del 50% en caso de vehículos híbridos y de un 20% a favor de familias numerosas con turismos de 5 o más plazas, ya vamos a votar que sí también. La aprobación inicial de la modificación de la ordenanza fiscal reguladora del impuesto sobre actividades económicas. La aprobación de la modificación del artículo 7 de la ordenanza fiscal reguladora de tasas por prestación de servicios públicos y realización de actividades. La aprobación de la modificación del apartado 3 del anexo de la ordenanza fiscal reguladora de tasas por prestación de servicios públicos y realizaciones de actividades. Y la aprobación de la modificación de los apartados 2, 3, 5 del anexo de la ordenanza fiscal reguladora de precios públicos. Estas obviamente vamos a votar que sí, porque estamos de acuerdo en que no va a haber ninguna subida y en eso estamos de acuerdo, por eso vamos a votar que sí. En cuanto a... porque estamos en contra de que haya ningún tipo de subida en cuanto a las tasas e impuestos para el ejercicio 2019. En cuanto a las que estamos en contra, son las de sobre construcciones, instalaciones y obras, el servicio de alcantarillado, prestación de servicios públicos y realización de actividades, aprovechamiento especial de dominio público municipal. En estas vamos a votar en contra, porque, como hemos dicho, no estamos de acuerdo en que haya ningún tipo de subida y, como se propone el 2,2%, no estamos de acuerdo. En cuanto a las instalaciones deportivas, ya hemos comentado anteriormente que, aunque estamos de acuerdo en que, como estamos mancomunados, tengamos los mismos precios en Burunchaldea, pero pensamos que Urnieta, los urnietarras, no tienen los mismos servicios que tienen el resto de la comarca de Burunchaldea. Entonces, siempre llevamos años pidiendo que se tenga alguna consideración con los urnietarras, algún tipo de bonificación a los usuarios, porque consideramos que cuando tienen que salir a otros polideportivos para utilizar servicios que no tienen en su municipio, creemos que el abono pues les sale mucho más caro, porque tienen que emplear tiempo y transporte. Por eso, aunque estamos de acuerdo en la tasa por estar mancomunados con Burunchaldea, pero nos vamos a abstener en este sentido.
En cuanto a la subida del alcantarillado, hemos votado a favor de la no subida del agua, basura y el agua y la basura, pero al subir el 2% el alcantarillado nos parece una subida encubierta del agua, porque al final se va a votar, o sea, se va a pagar un 2% más por el alcantarillado, porque sube del 45% al 47%. Entonces nos parece que es una subida encubierta. Entonces, como hemos dicho, los socialistas somos conscientes de que hay muchas maneras de recaudación y una de ellas es a través de las tasas y de los impuestos. Pero lo que se hace, cómo se utiliza luego el dinero que se recauda con las tasas e impuestos, no nos parece. La utilización que se hace con lo que se recauda en cuanto a las tasas e impuestos no nos parece que su utilización sea la más idónea. Volver a repetir que la utilización que se hace luego con lo que se recauda pues no nos parece lo más correcta. Entonces consideramos que es mucho mejor que el dinero esté en los bolsillos de los urnietarras. Mejor que tener una subida de un 2,2%. Azaldu iezu, aurreneko punturen ingurun, azalpen ematen du kontuartzeak, azaltzeko exactamente zer den bozkatuko dena aurreneko puntu horretan. Aurreneko puntuan ez. Ez. A ber, bosgarren puntua dela eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan ondan aldaketa, bestiak batzordean azaldu ginuzten, baina hau puntu hau izan zen batzordean bertan maigan gainen jarri zena eta horren ondorez, bueno, bozkatu genuena. Ba, adierazi hor, igoerarik ez dagoela. Eske, entzun dut igoera egondan bezala eta igoerarik ez dago. Horre indana da, esalditxo bat erantzi. Hor zegoen, landaguneko eraikinei, ba, haber, aplikatzea dute zitzaien tipu hori edo ez, eta hor dut, danai garbi gelditzeko denentzako tipu berdina dela, indana da, esaldi erantzi. Baina ez aldatu du, zeharik, inungo tipu hori. Hoxea nahi nuen zehatzea. Horrekatik, bosgarrengo puntuan ez dago igoerarik, dago esaldi baten aldaketa eraikin guztiei aplikatu ahal izateko eta zarantzaik ez egoteko. Jasta, besterik ez. Vale, entonces... Lehen hau zegoen, a ber, hori zan, iru porcentaia zakana, fatxada eta teiatua konpontzea. Eta erantzi zaio, edo zen eraikinetan. Hoi da, lehen hau adibidez, zalantza zegoen, balanda, erumoko etxe bizitza bate, baldin mazakan, fatxada eta teiatuen konponketa bat, aberze tipua aplikatu bartzitzaio. Orduan, inungo zalantzaik ez zeuteko edozein eraikitietan txertatu zaio. Hoxe nahi nuen zehaztea. Entonces, como ha habido un error de interpretación en el número 5, votaremos a esa que sí. Oso ondo, eskerrik asko azalpenagatik eta eskerrik asko Consuelo. Mikel? Bai, aurrera. Puntu konkretotan baiezko ezezkoa gainantzeko egin beharrean, bueno, badauzkagu nora batzeko gaur batzuekin zalantzak eta beste gaur batzuekin proposamenak, egia esan komisiotik kanporako proposamena dira, zer digan gu komisiorako aztertzen atxu ginen, baina geoztikan beste gaur batzuk ere buru etorri zaizkigu, badakigu, orain ezin dinala txertatu, baina gutxienez maiganean jarri nahi genuke horrelako gaur batzuk. Lehenengoa da, eta aurrekoak orokorrean gu kontzat ematen dugu, eman dan parte katze hori, hau da, ura ondakinena edo udaletxeko servizioek 2,2 iguera hori, eta gero, gaizki esan dut, uraren eta ondakinena leheno bezala gelditzen da, baina beste automobileran edo udaletxeko servizioek beste
partidoetan 2,2 iotzea ontzat ematen dugu, baina horren barruan egin nahi ginuke nolabaiteko balorazio batzuk. Hondakinen gaioen. Azteko eta behin guk lengurtean eta claro, honek diskusio honek gero izango jarraipena aurrekontuak etortzen dira garaian. Ezta, baina claro, lehengo komisioan guk planteatu genuen araia auzo konposta egiteko proposamena inezkeo, baita ere konpostajea etxeko autokonpostajea duenaren gutxienez obariak hori kontemplatuta beharko luekela kondizio berdinetan eta hainbat gauza, ba prioridadeak guk lehengurtean aurrekontuetan sartu ginunak eta aurten ba kontuan eduki ez dieranak, ezta? Ba landaguneko hainbat jenderentzako eta gainentzeko gauzak. Bigarren gaia da automobilen garaioetan dauzkagu obari batzuk. Eta obari horiek dira automobil elektrikoentzako, hibridoentzako, famili numerosoentzako eta famili numeroso berezientzako ere bai, hori da dena daude. Baina, claro, ze gertatzen nahi da? Zenbat hibrido saltzen dira horretan? Zenengatik, arrazoi bat emaleizke eta hau ez da urnietan gertatzen da gai bat. Claro, kargatzeko posibilitateik ez balin badago, inork ez du eosten. Eta, claro, jendeak esaten du, bai, baina hori kargatu leizke garajean, garajea duenak, eta garajeik ez daukenaz, nun kargatzen du. Hala nahi izan ezkero, ez dago posibilitateik. Orduan kuestioa da, eta implementatu nahi enduke, aurrekonturako aurreatzen dugu, maiganean jarriko dugula, ba elektrolina bat, gutxienez, herrian, egon da edila, ala eosi nahi duen, kotxe elektrikoa eosi nahi duena, kargatu alizateko. Zerik hau, mundu guziak ez dago garajea. Hala, kotxe eosten duzu kotxe elektrikoa, baina nun kargatzen du. Eta gau, kalean ez balin badago kargatzeko tokirik, ba, gelditzen da, posibilitate gabe. Eta orduan, horre bai balidatuko luke, orain obaria dana, praktikoa orduan izango litzake. Zerati, beste gainentzian da, obaria jartzea, aizeari obaria jartzea, zeratik egin, geop jendeak eosteko posibilitate ez balin badauka, gero serviziorik ez daukalako, hor gelditzen da. Claro, garajea daukanak, hori dana soluzionatako, eta ez daukanak, ze pasatzea. Hori lehenengoa. Geo izioaren gaian, nahiz da, ados egon, planteatuta dagoen bezala, baina hori buetak egin jala, etorri zaigu egoera bat. Hau da, legurtetik unutzara, daukagu iteak pasabehar dirala, obligatoriamente, gutxienez 50 urte dituen etxe bizitzak eta gainontzekoak obligatoriamente. Kontuatzea baldin bazeate, momentu honetan, oraindik gutxienez, Eusko Jaurlaritzak eman dituen informazioetan, 130ak ez du pasa. Orduan, guk esaten deguna da, edo proposatzen deguna, orain Aitziberrekin komentatzen da, aurten ez da posible hori sartzea, baina hurrengo urterako hau kontemplatuen beharko litzake. Alegia, izioak, izioa pasa, eta eraikuntza bati, itea pasa, jode, nahaztutzen dut dana, itea pasa, eta eraikin bati obligatoriamente elementu fundamentalak ikuitzea behartzen duen esamin baten ondorengo obrak, baita ere obariak izan ditzen. Eta hor sartu gara izke, zimenduak, fatxadak, telatua eta estruktura. Hortik aurreako lorea pintatu nahi balein baitu etxean, hori bere kontu. Baina gutxienez, itea pasa eta horri dagozkion obrak, hori dagozkion obrak, obligatoriamente bete behar dituenak, kotxeeko itea pasa eta garajea junta obligatzen dituenak pasatzea, etxeetan ere gauza berdina da, hori kontemplatu alizatea obarietan aurten berandu ibilia, hau komisio baino lehen hau izan baino, agaso kontemplatzea bat zehon, baina, bueno, gutxienez, horiek hor jartzea. Orduan, hondakinen gaian guk astenik joingo gera, ez den kontrabotatako, zerrekan, klaro, igoerarik proposatzen ez den garaian, baina guk konsuelo esan du horren erabilpena, bueno, guk prioridadetzu jartzeitu hondakinen gaietan ere, gure ikuspuntutikan, orain arteko jartzen diran obariak eta gainontzeko gauzak kumplitzea ez dituenak, ez dugu lortzen hori kumplitzea. Beste neurri batzuk hartu beharra daude, nahi eta nahi ez. Orduan, neurri horietan, bueno, aurrekontuetan berriro etorriko geak gai honekin, o gutxienen neurri horiekin, baina hor jungo era. Gero, beste gai badago, Europaren zuzentarauekin, euneko euna iritsi behar dela 2008ako. Nola izten gera? Lehen galdetuenen hau bera, eta horrein digerantzunik ez daukagun.
hori horren erantzunik ez daukagu. Claro. Claro, da bi sistema da, gehiago kobratzen duzu edo merketu egiten duzu gestioa. Bitan bat. Eske beste bueltarik ez dago. Orduan, hori dana kontu neukita, horregatik gan, puntu horretan konkretoan, asteren joko era. Izioarenakin ez, noski eta automobiliakin ez, hori dira proposamenak gero aurra kontuako aurreatzen ditugunak. Besterik ez. Eskerrik asko Mikel, Maribel. Bueno, ni ez dakat gogoskorik aur gehiegi luzatzean ustez batzordetan itzein dugu gauza guzti buruz asteko EH Bildutik proposatzen dituzten gaiak, bueno, ba azkeneko hemen momentuan dira eta beraz interesgarri iruditzen zaigu izioarena komentatu dezuna, baino izan beharko luke debate gehiagorekin. Eta bueno, noski puntu bat egitarena eta guzti hori bueno, debatituko dugu dagokiona eta batez ere ba aurrekontuei begira ba guzti horiek debatitu genitzake. Eta bestalde ba Alderdi Sozialistari erantzunez, nik garbi uste gainez Aitziberrek denoi bidali zigula tabla berdina, nola gelditzen ziren igoerekin presupuestoa zenbateko rekaudazio gehiago daukagu. Eta dira 62.565 euro gehiago. Hori bizitzaren igoerarekin gastuetan hori baino gehiago joko zaigu aurrekontua datorren urtean. Beraz, guia hasi beharko gera doitzen eta gu hasi beharko gera ba etxe guztietan gertatzen den bezala ba gure presupuestoa ajustatzen errealitate berri hortara. Esan daitena oso ondo dagoela esatea hobedala herritarren poltsikoan diru egotea eta ez udaletxearen poltsikoan egotea, baina esku udaletxea herri guztia da eta udaletxean dagoenean ba nolabait herri guztiaren poltsikotan ere badago ze herri guztierako begirako zerbitzuak ematen ditugu. Bonifikazioak egin alizateko rekaudatu behar dugu, zerbitzu hobeagoak eman alizateko rekaudatu behar dugu, hori betiko leloa da, diruri sortzen ez sartzen ez bali madani beti berdin esaten den nominik ez bali madu etxe batean, ba tamalez ezingo ditugu gastoi aurre egin. Orduan bueno, ba lehenengo rekaudatu behar dugu eta rekaudazioa ez da asko igo, 0,79. Ez da, bueno, batera ere ez da iristen. Eta IPCA 2,2 dago. Beraz, proposatzen dan igoerarekin ez dugu betetzen IPCAren igoera. Ez da ere orain, udaletxeko langilei igoko zaien 1,5 hori, pentsa. Eta horrekin ez dut nik demagogiarik egin nahi. Ez dugu ingresatuko nahiko guri udaletxeai urrungo urtei begira suposatuko digun igoerarekin. Beraz, nik ustet ez dut esango praktikamente kongelazio batera gabiltzala, baina planteatzen nahi gera prezioen eta tasen kongelazio bat. Ze horrekin justu ibiliko gera dagozkion zerbitzuak kubritzeko. Beraz, eta uraren kasuan igoera belatu bat, eostakit zeitzera bilidiran, 1,2 alkantari edura, inguruan guk dugu uraren preziorik merkena. Orduan, 1,2 alkantari edura, 1,45-1,47 prezioaren gainean, konsumoaren gainean izatea, hori euskeri bada beste inguruko herriekin konparatzen bagera. Beste herri batzuetan gu baino 130 tarifa altuago dute eta industriegunean 160 gehia handiagoa. Beraz, aldameneko herri eta horri buruzari naiz. Eta urarekin orain gogoratzen naiz komisioan Euskal Herria Bildu planteatu zuela jakitea nekazal munduko, bale, hori, gualde bate hori denbora ez dagoenez eta azkeneko momentuko goza bat izan zen, nez, bai utziko dugu, irustete ez tabidatu beharko genuke denbora gehiagorekin. Eta besterik ez. Eskerrik asko Maribel. Consuelo, Mikel, beste zerbait esategorik? No, simplemente decir que sí que estoy de acuerdo que recaudar para ampliar y mejorar servicios, sí, estamos de acuerdo, pero nosotros consideramos que no es así, entonces por eso votamos en contra, porque no pensamos que se amplíen o se mejoren, se malgastan. Entonces, en cuanto a lo que se pague en los pueblos de alrededor por el agua, pues bueno, cada pueblo sabrá lo que paga por el agua. Nosotros, pues si pagamos menos, mejor.
y cada pueblo que se haga sus cuentas. Nosotros tenemos que hacer las nuestras, Maribel. Eskerrik asko, Consuelo. Mikel, ez? Bale, orduan, ados balema gaude, banan-banan hasiko gara bozkatzen 12 puntuak. Ados? Haber, ez dena liatzen, eh? Aurreneko puntua. Ondasun higiezinen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, hau betez, hau pasatzen dugu, bigarren goragoaz. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren 6. artikuluaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, aurrera. 3. puntua, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren eranskinaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, ezezkoak? Bale, ados. 4. puntua. Bueno, onartu gelditzen da, barkatu, haztu entzietz esatea. 4. puntua, jarduera ekonomikoaren gaineko zergaren ordenantza fiskalaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, osondo aurrera. Onartu gelditzen da. 5. puntua, eraikuntza, instalazio eta obren gaineko ordenantza fiskalaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Onartu gelditzen da. 6. puntua, zerbitzuak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren 7. artikuluaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, aurrera. 7. bai. Zerbitzuak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren eranskineko 2. atalaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Ezezkoak? Bale, onartu gelditzen da. 8. puntua. Zerbitzuak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren eranskineko 3. atalaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Ezezkoa? Abstentzioa? Bale, onartu gelditzen da. 9. puntua. Zerbitzuak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren eranskineko 4, 6, 7, 8 eta 9 atalen aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Ezezkoak? Onartu gelditzen da. 10. puntua. Udalaren espazioak modu pribatiboan erabili edo modu berezien ustiatzeagatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Ezezkoak? Ezezko, onartu gelditzen da. 11. puntua, zerbitzuak eskaini edo udal jarduerak burutzeagatiko prezio publikoak arautzen dituen ordenantzaren eranskinaren 2, 3 eta 5 atalen aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Bale, onartu gelditzen da. Eta azkenekoa, 12. Zerbitzuak eskaini edo udal jarduerak burutzeagatiko prezio publikoak arautzen dituen ordenantzaren eranskinaren 6 atalen aldaketaren onarpena. Aldeko bozkak? Ezezkoa? Abstentzioa? Bale, onartu gelditzen da. Aurrera. 13. puntua. Lehen urrietako udaleko 2 sozietetetan, bai kulturretan eta bai urrietarekin egin dugun bezala, puntu honetan, udaleko ordainsarien edo igoeraren onarpena eta lanpostuen zerrenaren aldaketa planteatzen da, eta puntu horretan, puntu horretan orduan, gai hau, esan bezala, urriaren 24ean izandako antolakuntza batzordean eman genuen bere berri, eta erabakia, hain zuzen ere, onako izango litzateke, lehenengo puntua,
2018ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin Urnietako udalaren zerbitzuari diren karrerako funtzionario eta bitarteko funtzionarioei berarizko osagariaren 1,5-eko igoera onartzea, 2017ko abenduaren 31ean indarrean zeuden kopuruekiko, eta 0,25-eko igoera osagarria 2018ko uztailaren batetik aurrera. Bigarrengo puntu bezala, 2018ko urtarrilaren bateko atzera eginezko efektuarekin, arduraldi esklusiboa edo partziala duten korporazioko kidei ordainsarian 1,5-eko igoera onartzea, 2017ko abenduaren 30ean indarrean zeuden kopuruekiko, eta 0,25-eko igoera osagarria 2018ko uztailaren bateko atzera eraginezko efektuarekin, eta hirugarren kolektibo bezala, 2018ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin, Urnietako udalaren zerbitzuari diren behin-behineko langileei ordainsarian 1,5-eko igoera onartzea, 2017ko abenduaren 31ean indarrean zeuden kopuruekiko, eta 0,25-eko igoera osagarria 2018ko uztailaren bateko atzera eraginezko efektuarekin. Hiru kolektibo dira, nolabait ere planteatzen dena, eta ez dakit bozkatu horretik norbaitek zerbait esan nahi duen, edo bozkatu egingo dugun. Vale. Orduan, udaleko ordainsarien igoeraren onarpena eta lanpostu zerren aldaketaren aldeko bozkak. Vale. Ezezkoa, abstentzioa. Vale. Barkatu, hau batez. Amalogarrengo puntua, AIU bateko igugailuaren eraikitzeko pleguak onartzea eta lizitazioa eraikitzea. Aurretik izandako tokiko gobernu batzarren aipatu dugun bezala, urriaren 24ean izandako lurralde batzordetikan gaur dakarkigun proposamena aldaketa bat dago gutxienik, eta hain zuzen ere izango litzateke Euskal Herria Bilduko zinegotziak Mikelek egindako proposamena kontutan hartu da, eta sartu egin dira plegu hauetan, nolabait ere lehiaketa honetan parte hartu nahi duen enpresak edo irabazle o irabazten duen enpresak gutxienik Gipuzkoan dagoen konbenioa jarraitu beharko duela edo hortik haratago, edo hortikan hoberago. Hori bintzat proposamen hori ikusi aztertu eta egokia zenez, nolabait ere oinarrietan bertan sartu eginda. Eta behin hori esan da, erabaki izango da lehen igerilekuarekin egin dugun bezala, onartzea kontratazio espedientea eta bera hartu dituen plegu administratibo eta teknikoak onartzea. Horretarako baitere 888.661,48 euro gehi bezeko dirua aurrekontua prestatzea. Hirugarrena, Urnietako udalerrian irigoailua eraikitzeko eta urbanizazio osagarria egiteko obren kontratazioa prozedura simplifikatu irikiren bidez kalitate prezio erlazio onenean esleipen irizpide bakarrarekin abian jartzea, laugarrena kontratazioen iragarkia kontratazioaren profilian argitaratzea, interesdunek 20 egun naturaleko epearen barruan euren proposamenak aurkeztu ditzaten, bosgarrena kontratatzailearen profilian memoria justifikagarria, obra proiektua eta kontratazioa aurretuko dituen oinarriak argitaratzea, eta seigarrena akordio hau idazkaritza, irigintza eta kontu hartzailetza sailei jakinaraztea. Dagokien ondorioetarako. Gai hau bozkatu horretikan, nolabait ere alderdi bakoitzak, gaiaren inguruan zerbait esan nahi izango balu ukera daukagu. Bai. Bueno, nosotros, con respecto a esto, vamos a votar en contra, porque bueno, ya son muchos meses que llevamos con este tema y siempre no es que estemos en contra de la construcción de un ascensor, pero sí concretamente de este proyecto, y no vamos a volver a repetir lo que ya hemos dicho a lo largo de todos estos meses. Vale. Eskerrik asko, Consuelo. Mikel.
Bai, oraindik an akaso bat bat esago tematuta gaudela, baina mejoren asuntoan gure iritzin sartu inbertzan mantenimentuarena, batez ere obraren ondorenak ekidialdera sartu beharreko gai bezala pentsatzen jarraitzen dugu. Naiz da, onartu da beste importanteena, konbenioarena, baina hau gai hau gure ikuspuntutik binipin importantea da ziurtatzeko elementu horrek izango duela funtzionamentu zuzen bat edo eoki bat demoran ere. Baina besterik ez, baina alde botatuko dugu. Vale, ba, eskarrik asko Consuelo, eskarrik asko Mikel, eta nik uste ja bozkatu ingo dugula zuzenean, zuzen ere, AIU bateko igogailuaren erekitzeko pleguak onartzea eta lizitazio erekitzaren aldeko bozkak, ezezkoak, vale, onartu egiten da beraz proiektua, eta 15. puntura pasatzen gara gaurko plenoko zoiko udal batza honetako azkeneko puntua, hain zuzen ere, urtero ekartzen dugun gai bat, eta derrigorrez fetxa hauetan etortzen dena, polemika pixka bat sortzen duen gaia, baina derrigorrez urtero bai orain eta bai etorkizunean aldatzen ez bitartean sartuko dena. Esan barra neukan. 2019 urterako autotasi zerbitzuen tarifak onartzearena. Hain zuzen ere, proposamena Buruntzaldako tasi batzordetik etorrita izan da, urtero etortzen den bezala, eta bertan, bertatik handatorkigun proposamena, 1,3 igoera bat da, aplikatzeko gaur egun 18 indarrean dauden tarifetan, eta 2019 2,3 igoera bat emango da, eta printzipioz, behin hori hemen bozkatzen dugunetikan, epe badaukagu, oker ez palimanago, azaroen erdik alde arte, ba, erabaki hau Eusko Jaurlaritzara bideratzeko, berak jadanikan egin barreko prozedimendu administratibo guztiak egin ditzan, eta urtarrilaren batetikan aurrea prezioek indarrean egon daitezen. Ez dakit norbaitek hauen inguruan zerbait esateko erikan badaukan. ¿Qué pasaría si los ayuntamientos votáramos a favor en contra de la subida? ¿Se lo tendrían que volver a, a pensar? No, es que... Porque si es un una votación sin, o sea, no sé, sin sentido. Vale, sí, no, no. Pues agian igual ez litzateke indarrean sartuko eta aurreko urteko dagoena eta horrek agian sortu dezakena da taxisten artean konflikto bat eta orduan zerbitzuaren kalitatea hobetuko da, ba ziurrenik ez. Konflikto bat egon daiteke kolektibo honekin. Orduan, ez dakit. Nik ustet udalak onartzen ez baldin badu ezingo litzatekeela automatikoki prezioa igo. Prezio igotzen ez baldin bada, evidentemente taxistak ez dira gustora egongo. Eta hortikan aurrera taxistak hasi ditzaketen mugimenduak zen izan ditezken, ez dakit. Ba, bai, no, no. Bai, bueno, bozkatu beharra dago eta bozkatu egingo dugu, Beraz, 2019 urterako autotaxi zerbitzuen tarifak onartzearen aldeko bozkak. Bale, hau batez. Bueno, eskerrik asko eta honekin amaitutzat ematen dugu bati bat ordenantza fiskalei bideratutako ezoiko udal batza hau. Eskerrik asko.